ditudan maitxatzeko forma konkretu bat, eta nik eitzuko notzen adjetibu maitxatzeko forma horri alde batetik da bizi osorako maitxatzeko eredu bat dela, edo bizi osorako perspektiba baten eraikitzen dizen harremanak dizela, monogamikuk dizela, eta monogamikuk izetiaz gain heterosexualak izaten dizela, eta beraz neska eta mutil, eta biko harreman bat izaten dela. Eta gero bai, bestiarekiko menpekotasuna hundixe dakarren maitxatzeko eredu bat da. Eta horretan bai, bai topiko horrek ni zuarik ez nahez erre, olako topiko batzuk erreproduziko litzatek ez. Bai, identidadien diluitze bat ematen dela, edo noberan subjektu izate hori kolokan egin zela. Maitxasun ez erromantiko baten negoziaketak edo bi pertsonan arteko bai, negoziaketak deitxuko notzen pixua hundixe hartu biko bela, eta bai, harreman horretan parte hartzen da bene pertsonen nahi eta desiu, ba, errespetatu biko litzateke zela. Maitxatzen erakutzi ditzen dozku eta beraz, erakusten bada aldaketarako aukeri bezortu ditzen da. Zezuk ikesten dozutana, deseraiki aldozu, eta berriz eraiki zu nahi duzu parametro horretan, edo zu egokixo besentitzen, oza, zu ustakit, egokixo besentitzen zarin maitxatzeko modu horretan. Maitxasuna eraikuntza bat dela, hori gaur egunin horre pixu galdu da bela, eta maitxasuna zehozer naturala edo eta barrutik urtengo bajako gauza bat izango balitzateke modun agertzen dela. Eta bai zeluen kontu guzti hori eta beti esaten da, bani zelu sentitzen badotxu bat emateko beste bat gaitxik hori dala geixa maitxena belako edo olako gauzak entzuten diaz, eta bai bada azkenin ba hori estos blako ipintzen kolokan horren jatorri sinun dagoen zuk erabaki behar duzula zelako maitxatzeko eredu nahi duzula eta bera zalantzan ipini behar duzula momentu baten ikasi duzun hori eta horretarako kontra esanak ezinbesteku dit eta bai hori errealitati eta idealen arteko talka hori be bai hortik sortzen dut kontraesanak eta horrek kolokan ipintzen da. Oso fuerte izaten da, zain naturalizatuko gauza bat da, gero horrek ansiedade asko sortzen dagoela eta guzti hori. Eta maitxasun erromantikun berak nire ustez ez dauke gauza on bat bez. Nitzeko ez da behar dinez, maitxasunen ez erromantizismu, ez maitxasun erromantiku. Hiru kontzeptu ezberdin di. Mendebaldeko kultura honetan maitxasunek hartu du gure bizitzen erdiguni. Eta hor bai bada desberdintasun bat mutil eta nesken artin, nesko gure bizitza oso planifiketan dugueleko beste baten edo eta maitasun historio horren arabera, ez? Uste dut, feminismo klabe asko egoten dozkuzela, ba, maitasun harreman osasuntzu hau batzuk egitzeko dugu. Zerritzen lo personal ez politiko aldarrikatu izan dela feminismotik, baina lo personal maitxatzeko modu hori ez dela asko jorratu, edo ez behar besteko lehentasunaz nire ustez. Burruka sozial edo Euskal Herrixen eraldaketa prozesu honetan bai da lanitzeko maitxasuna, bai lantzeko, politikoki lantzeko kontu bat. Azkenen bestelako harreman eredu bat espadu sortzen, antzua izango dalako beste eraldaketa prozesu batzik. Bai, igual Euskal Herri zen asko borrokatu izen da bestelako Euskal Herri baten alde, beste eredu sozial bat dagoena, eta Euskal Herri libre baten alde. Eta bai, Sarritzen burruka guzti horretan eta diskurso abertzale eta ezkertiar horretan maitxasunek ez da bela euki kabidaik, eta maitxasun ez dela eraldaketarako gaitxasunik ez dako laitortu maitxatzeko modu bai ez. Burruka abertzalin edo eskerti harrin maitxasunek kabideik euki espadau edo maitxasun erromantikuk kabideik euki espadau be, edo bueno, behintzat hori kolokan espada ipini. Bai nik ikustena musika aztertzen ahuela eta musikan letrak aztertzen ditxun egin, batzutan eno ala jakitzen zerri ebizen abesten edo eta bikote bati, bikote harreman batei buruz berretan ebizen edo eta aberrixan ikurun edo gudarixek, presuk, ez neban jakitzen oso ondo zerri egu esan abesten, ez? Eta hor bai ikusten dutena da, ba hori, burruka, ez da, Euskal Herriko burrukan naiz eta maitasun erromantiko kabideik ez euki, bai oso erromantikoki maitatu izan dela.